Atzo goizean, maiatzaren 30ean, Gobernu Kontseilua izan zen eta bertan behin betiko onartu zen 12.2 artikuluaren aldaketa. Beraz, esan dezakegu, hilabete hauetan zehar egindako lanak bere fruituak eman dituela. UIB unibertsitate esparruko langile sektore desberdinak batzeko tresna bat da eta honen azpian dagoen ulerkera zera da, bakoitzak bakarka lortu dezakeena, baina gehiago lortu daitekeela modu bateratu batean antolatuta edo lan eginda. Zerri egiten diogu referentzia unibertsitateko langile sektoreak diogunean ikasleei egiten diegu referentzia, garbitzailei egiten diegu referentzia, kopistegietako langileei, kafetegietakoei, irakasle prekarizatuenei egiten diegu referentzia eta beste zenbait kolektibori egiten diegu referentzia. Esan beharra dago, unibertsitate esparruan urteetan aldarrikatu edo antolatu izan diren eragilek orokorran ikasbaldintzak hobetzera begirako lanketa egin dutela eta honetan aldaketa kualitatibo bat proposatu du egin du UIBek. Ulertu duelako, unibertsitate esparruan kolpatu bakarra ez dela bera, baizik eta beste zenbait zera ere, kolektibo ere bera bezala kolpatuta duela eta arazoiek erro komun bera dutela. Hezkuntza mailan antolatzean eragile politiko bada, zeinak ikasle langile pairatzeiteun problematika ezberdinai erantzuteien klase perspektiba baten baitan jardunez, eta gehien sortu zen Tolosaldeako autodefentsa sarea zeolako lehenagotikan ikasle mugimendu bat, baina sumatzen behar bat norbanako eta eragileek bateratzeko, orduan gehien bat koordinazio bat bermatzeko sortu zen, eta indion ekarpen nagusia gure ustez izan da ikasle mugimendua indartzea eta borroka gauzatzeako momentun o borroka pizteako momentun erreistasunak ematea. Jakina da langile klaseak atomizazioa pairatzen duela. Honen indarra banatuz eta kasu honetan ikastetxetako jarduna isolatzea duela helburu. Hontaz jabetu ginenean indarren zentralizazioaren beharra mahaigaineratu zen. Ikusi genuelako saretzerik gabe ezinezkoa izango zitzaigula zenbait erronkei aurre egitea. Gainera, fase defentsiboan gauden heinean, kapitalaren erasoen aurrean modu eraginkor batean erantzuteko erramientarik aproposena dugu autodefentsa. Horregatik jaio zen Iruñerriko autodefentsa sarea. Hezkuntzaren esparruan eraso hauei aurre egiteko Iruñerriko ikasle mugimenduak saretuz. UIB martxoaren 11an aurkeztu zen Leioako aularioan eta aurkeztarekin bat bere lehenengo aldarria zein izango zen adierazi zuen. 12.EHUko ebaluazio arautegiko 12.2 artikuluaren aldaketa. Ulertuta, artikulu honek ikasleok gure ikasketa prozesua planifikatzeko orduan eduki beharreko kontrola murrizten zuela. Gure aldarrikapena konkretuk izan alde batetik euskerako ebaluazio irizpideek aldatzea eta beste aldetiken historiako ebaluazio irizpideetan alde batetik Moodleen plataforma kentzea eta beste aldetik historian ematen ziren gaietan zeuden arazok konpontzea. Oso arau zorrotzak zituen, oso irizpide zorrotzak eta etzian posible hoiola izatea. Eta beste aldetik egongo zen ikaslerian pentsamendua, nola pentsa dezen behaiek. Orokorki ikasleria bastante asarreduta zegoen ebaluazio irizpideekin eta borroka ipiztea erabaki genuen.
Testuinguru ongi ulertzeko azaldu beharra dago kamerak udan jarri izan zirela. Ulertuta, kurtso amaierarekin batera ikasle mugimenduaren jarduna gutxitu eta mobilizazio gaitasunak zailtzen direla. Gainera, hezkuntza komunitatea erabakitik utzi zuten eta informazio ezkilo aterako orduan ezezkoak baino ez genituen jaso. Ulertu behar da bideovigilantzia kamerak hezkuntzan betetzen duten funtzioa. Ez da argudiatu duten bezala gure segurtasuna bermatuko duten tresnak, kontrol sozialerako tresnak baizik. Ikasleria beldurtu eta apairatzen ditugun gehiegikeri eta erasoen aurrean sumiso jarduteko tresnak. Askatasun politikoa urratuz. Berez, honi aurre egiteko egunateko ikasle mugimendua kurtso hasieratik kameren aurkako borroka abiarazi zuen. Momentu botean, blokeo egoeran sartu eta saretzea eta elkartasunaren beharra ulertuta Iruñerriko autodefentsa sarea sortu egin zen. Martxan jarri genuen lehen dinamika, sinadura bilketa bat izan zen, 2 aste iraun zituena, eta 2 aste horietan 7.500 sinadura lortu genituen. Sinadura bilketari 2 helburu jartzen genizkion, batetik ikasleengan 12.2 zertzen sozializatzea, eta bestetik EHUk zioenaren aurka, hau da, EHUk zioen kexa formalik ezean arazorik ez zegoela, eta gure helburua zen EHUri erakustea, bazela arazo bat, eta arazo erreal bat zegoela, eta hori sinaduren bitartez erakustea. Eta azkenik, esan bezala, 7.500 sinadura lortu genituen. Urtarrian 18 prentsaurrekoa burutu genuen, jendeai borrokai plazaratzeko helburuakin. Prentsaurrekoi burutu ondoren ekintza ezberdinakin hasi ginen negoziazio mahai bat irikitzeko, horien artean firma bilketa. Nun 200 firma lortu genitu, baina etzan nahikoa izan negoziazio mahai irikitzeko. Hoita gero batera jotze nazionalan aurretiken astebeteko egitarau bat antolatu genuen, eta hoita gero lehen aipatu bezala batera jotze nazionala. Tentsio handiakin bizi izan genuen bai militante eta ez militanteok borrokak irauntzun hilabete hoi. Gure ustez momentu zaiena izan zen lehenengo prentsaurrekoan aria sortutako kaleraketa eta zigorrak, gehien bat etzalako izan ikasle batzunganako erasoa, baizik eta talde guztianganako erasoa, eta horrek bai taldeai eragin ziolako, eta oso gogorra indare bai ikastetxeen orokorren zeon tentsioa, bai ikaslez militantek elkartasun keinuk erakutsituen momentun errepresioa zerantzun zaielako, eta baita ere orokorren tentsioa eta presioa nabarmentzezalako ikastetxen. Bideovigilantzia kameren aurkako borrokari hasiera eman ziotenean eunateko ikaslek, eunateko zuzendaritza taldeak ez zuen serio hartu, betiko laukatuak zirela ustez. Baina iaz martxan jarri zenean, argi ikusi genuen nola, bai eunate ikastetxeko zuzendaritza taldeak, bai Iruñerriko ikastetxeko zuzendaritza taldeak gai zirela arauak apurtzeko eta ikasleen eskubideak urratzeko. Jarri zizkiguten traba guztien artean, greba eskubidearen urraketa esanguratsuena izan zen. Borroka honen bidez, gai izan gara konturatzeko zelako gaitasuna duten Iruñerriko ikastetxetako zuzendaritza taldeak antolatzeko eta iaz bezalako mugimendu bati oztopoa jartzeko. Bestetik baita azpimarratu beharra dago, irakasle batzuek ere zenbait irakasle gure aldarriaren alde egin dutela eta 12.2 artikulua aldatzeko gogo eta grin eta behar horretara batu zirela. Horrek guztiak, antolakuntza horrek eraman zuen EHUko errektoretza taldeak hasieran zuen ezezkotasun horretatik aldaketa bat ematera, eta azkenik maiatzaren 31an Gobernu Kontseiluko bileran onartu zen 12.2 artikuluaren aldatzea. Bertako dimentsiok handitzea eta Euskal Herriko beste puntukin saretzeko prozesu bat hasi genuen, eta horregatik batera jotze nazional batea deitu genuen. Batera jotze nazionalak ondorengoa garaipenak ekarriko zigun negoziazio maila irikitzea lortu zuen. Langile klaseak pairatzen dituen erasoen aurrean, saretzea eta klase elkartasuna abian jartzeko beharraren isla izan zen batera jotze nazionala. Junek ongi azaldu duen bezala, jasandako oztopoen gainetik aurrera eramateko gaitasunak argi erakutsi genituen, 600 pertsonen guruko manifestazioa burutuz. Naiz eta Iruñerriko ikastetxeetan parorik ez izan, Euskal Herria osotik
jaso genuen babesarekin modu eraginkorrean batera jotze nazionala burutu ahal izan genuelako. Bai auzoko, Iruñerriko eta babes nazionala berebizikoak izan ziren negoziaketa prozesua abian jartzeko. Izan ere, zeunateko zuzendaritza taldeak, hezkuntza departamentuak ez du prestutasunik erakutsi babesa genuela erakutsi dugun arte. Gainera, hasieratik bukaerara eunateko zuzendaritza taldeak ez du negoziaketa prozesuan parte hartu eta honen aurrean gure apostua elkarrizketarako bidea zenez, hauek lekuz kanpo utzi eta hezkuntza sailera jo dugu. Esan bezala, maiatzean 12.2 artikulua aldatu zen, ebaluazio arautegitik, eta kontziente gara 12.2 artikuluaren aldaketa pauso txiki bat dela, aldaketa xume bat dela, baina egia da baita ere 12.2 artikuluaren aldaketak antolakuntza forma honen eraginkortasuna erakusten duela. Beraz, honek erakusten du indarrak batuz aldaketak lorgarriak direla eta aldaketak gauzatu egiten direla. Guztia esan da, gure ustez frogatuta egatzea gure antolakuntza eredua eraginkorra dela, izan ere ikasleen artean indarrak bat diteu eta beste aldetik eragileen artean saretze bat eman da eta guztiak garaipena eman digu eta beste alde batetik borroka komunitatea indartin du. Oantxe bertan tasen egea ematen berregituratze fase bat, nun egean pixkat gure autodefentsa hitzan inguruko kontzeptzioa lantzen eta teorikoki gure ideologia lantzen, baina nahiz eta ez dauzkagun jarrita aurrengo urtetako erronka espezifiko, espero deu borroka piztea, garaitzea, komunitatea indartzea borrokana eta beste eragileekin dazkaun sareek egonkortzea. Negoziazio prozesu osoa gorabehera handiak izan ditu, baina hala ere helburua lortu eta 13 kamera kentzea lortu dugu. Gainera, aipatzekoa da, eunateko zuzendaritzak urte osoan zehar izandako jarrera. Eta kurtso bukaeran, behin garaipena lortua nola eskatu duen dimisioa. Azken finean frogatu da gure eskubideak bermatzeko eta erasoen aurrean erantzun eraginkorra emateko erramientarik aproposena dela autodefentsa. Eta hemendik aurrera autodefentsasaren dinamika hedatzen jarraituko dugu. Edozein mota eta mailako erasoen aurrean erantzun eraginkorra emateko gaitasunak eskuratu eta baldintzak sortu arte.